Kaixo guztioi eta ongi etorriak Euskal Herriko Musika Bulegoaren musika sariak banaketa honetara. Pozik, oso pozik eta ilusio handiz banatuko diren sariak izango dira aurtengoak, zer esanik ez baitago, kulturak azken urte luze honetan bizi izan duenaz. Alabaina, sormena, grina eta gogoa ez da bidean galdu, kontrakoa. Euskal Herriko musikariek maite duzuen hori egiten eta zaintzen jarraitu izan duzue. Musika gure ganatzen segitu duzue eta gaurkoa erakutsi duzuen kemen horrengatik ere zuei eskainitako omenaldia ere bada. Ongi etorriak. To listen to my inner voice, shipping through time and space, and really have a choice. The more you hug me, the more I feel alone. Need to find my cup so will it ever lead me home? Feel me bloom. Feel me bloom. Don't be a stranger, don't wait me for so long. I've found a proper way to speak my mind again. Don't be an alien, easy for you to say. My journey's still ahead of me, facing another say. Feel
asko zuei. Ez gara hoitzen, oraindik zuzeneko musika eserita entzutera, baina ikusi ditut batzuk, aulkian ere dantzatzen, eta horrela behar du izan, ze gaur ez gaude blue, gaur pozik gaude. Azken urteetakoa, azken urte honetakoa izan da odisea, gure barnean izteraino, apur bat hausnartzera ere gai honetaz gonbidatze gaitu belakok, Marinela 2017 duela urtebete ezagutu genuen kantu dotore honetan. Bagoazen lehendabiziko Euskal Herriko musika bulegoak banatu nahi duen lehendabiziko saria banatzera, lehen musika saria. Hamarkada bat betetzen ari dira talde gisa, lehendabiziko pausuak ematen hasi zirenetik. Eta orain arte egin duten ibilbidea bereziki baloratu du epaimaiak. Itzela izan dela azpimarratuz. Duten estetika zaindu eta originaltasunagatik, eta bereziki azken diskonekin lortu duten nazioarteko oihartzunak Espainiar estatuko rock independenteko talde sendo bilakatu duelako epaimaiak ezinbesteko jotzen du disko hau gaur egungo Euskal Herriko panorama ulertzeko. Honen bestez, lehendabiziko musika saria, Belako taldearentzat da Plastic Drama diskoagatik. Eskerrik asko, sari eharra, politia da, badu bere pisua. Olako momentu baten sari bat jasotzea nik uste doble saria dela, bakigu zer gertatzen nahi den zuzenekoekin eta musikakin orokorren, eta eskerrik asko, ze honek kriston ilusioa egiten digu, eta nik baneuzkan gauza pare bat esateko intentzioa batetik, nik ustet, lehen esan du Amaiak, gure ibilbidea edo itzela edo izan dela, nire ustez izan da, baino desde luego baitare prekarioa. Eta nik ustet musika mundun orokorren prekariedadea dela nahiko orokorra. Orduan nik proposatuko nuke berezeki musikarioi, pixkat hobe genula igual gure ez dakit egoa edo alde batera utzi, eta teknikarik egin duten bezala 2020 urten, nola indian batu denak, pixkat musika munduko eskubide batzuk aldarrikatzeko, ezta? Oseak ez dakitu hain txalo joko dezuenez, baina jo behar badi baduzue, teknikarintzako izateko. Eskerrik asko. Aurtengo 5. edizio honetan, aurtengo musikasarien edizio honetan epaimaiak lan gogorra izan du, aurkeztu diren lanek duten mailaren adierazgarri pozgarria izan da hau beste behin, eta egindako lanagatik ere jaso dezatela musika bulegoaren eskerrona. Gaur banatuko diren 10-etatik, 10 sarietatik 8 epaitzen aritu dira ondorengo hauek, Itziar Larrinaga, musikeneko irakasle eta ikerketa eta berrikuntzako koordinatzailea, Maili Arana, musikaria, François Maton, programatzailea, Javier Eskorzo, Mondo Sonoroko kazetari eta kritikaria, Iratxe Reparaz, zuzendari artistikoa, Txomin L. Aramaio, kazetaria, DJ eta programatzailea, Nerea Loron, La Furia, rapzalea eta konposatzailea, eta Elisabete Etxebeste, musikeneko irakaslea. Gainontzeko sarien erabakia, batetik Etxepare Institutuaren eskutik etorriko da, eta 10. Euskal Herriko musika bulegoaren zuzendaritza batzordeak erabaki du. Goazen 2. sariarekin. Artistak bere lana sortzerakoan, ez dakit nik ze puntutaraino imaginatu dezakeen kritikak zer esango duen, zer baloratuko duen bere lanaren inguruan, edota norberak bezala ulertuko bada ere bere sorkuntza. Urrengo sariak lan pertsonal bat saritu nahi du. Epaimaiak urrengo diskoari autentikotasuna, pertsonalitatea eta benekotasuna aitortzen dizkio.
Arimatik sortzen den ahotsak eta gitarra maisutasunez musikatuz lortutako rock eta folk amerikarra uztartzen dituen mezu sakoneko kantuak saritu nahi ditu epaimaiak hurrengo sari honen bidez. Arkaitz Kano eta Noam Chomsky batzen dituen lana da. Hedabideen manipulazio gaitasuna aztertzen dituena. Hurrengo sari hau, manipulazio estrategiak diskoagatik, Petxirentzat da. Petxi gaur ezin izan du gurekin egon, baina mezua utzi digu. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, ez dut saria jasotzera joterik, Rafa Berrio lagunaren omenezko kontzertua dugulako oraintxe Donostian. Baina, bueno, eskerrak eman nahi nizkiek bai musika bulegoari eta bai epaimahikidei. Eta nola ez, disko honetan parte hartu edo egiten lagundu diaten guztiai. Hitzetatik hasita azken nahasketaraino. Bukatzeko aukera aprobetxatu nahi nuke errateko dagokionari badela garaia musikariak eta orokorrean sortzaileak langileentzat argaitzaten eta musika egitea lana bat dela. Musikan zerkia eta bartze guztiak. Orduan, beste edozeinek bezala bizimodu duin bat merezi dugula uste dut. Eta, bueno, bertzerik gabe, mila esker haunitz, eta horren arte. Aio! Eskerrik asko zuri, Petxi. Saria josoko du, Petxiren izenean, Ana Galarragak. Eskerrik asko, Ana. Adierazpen artistikoek bizigaren munduaren lekukotasun zuzena eskaintzen digute eta musika, dakizuenez ez da salbuespena. Gaian hitzek inspiratzen dituzte artistak eta inguruan duten eta kezkatzen dituen errealitateaz konposatzen dute sarri askotan. Hurrengo lan saritua gure gizartean oso presente dagoen eta sortzailearen ikuspuntutik areagotzen ari diren gizarte desberdintasunei begira konposatuta dago. Sorkuntza hori eta instrumentua ikutzeko, pianoa jotzeko duen moduagatik, musikaren munduan bere kabuz abiatu eta ondoren formazio akademiko zabala jaso duen artista saritu nahi du epaimaiak. Hurrengo saria, Bryce Novoarentzat da bere obra Madera Kemadagatik. Bideotxo batean utzi digu Brycek bere mezua. Arratsaldeon. Este es el tiempo que nos ha tocado vivir. Nuestro tiempo. Un tiempo de incertidumbre marcado por los años de crisis económica al que se ha unido este último año de pandemia y que ha provocado que la realización de nuevos proyectos musicales y culturales en general sea algo realmente complicado. Pese a ello, yo me siento personalmente afortunado ya que he podido seguir componiendo nuevas obras y continuar trabajando vinculado al mundo de la música contemporánea, en el que intento llevar a cabo lo mejor que puedo mi labor como compositor. Por todo ello, quiero dar las gracias a Música Bulegoa y al jurado por la concesión de este premio. También quiero dar las gracias a Musicarillac, asociación en la que amigos y colegas trabajamos para sacar adelante nuevos proyectos musicales año tras año. Y, por supuesto, quiero dar las gracias a Aitor Ucar, que recoge hoy el premio por mí, por haberme encargado la composición de esta nueva obra. Por último, quiero dar las gracias a mi familia, que siempre está a mi lado. Muchas gracias a todos, mila esker. Mila esker zuri eta zorionak, Bryce Novoa. Berak aurreratu du, saria josoko du Aitor Ukarrek.
Eta Aitorrek orain ikusten duzuen moduan, hain zuzen ere, Madera Kemadalanaren zatitxo bat interpretatuko dugu. Nahi duzunean, Aitor, zurea da holtza. Eskerrik asko. Eskerrik asko Aitor, eta zorionak, Braiz, eta baita zuri ere. Gaurko eguna pozgarria da, esaten genuen, hemen gaude, Miarritzen, kultura iparraldean berriz nola plazara ateratzen den ospatzen. Aurrera begida gaude, gertatu zaigunari joaten utziz, eta berriz hasteko, ikasteko baita ere, baina bidea egiten berrasteko, jarraitzeko prest.
honetaz, berriro hasteaz, badaki hurrengo lan sarituak. Dakien bezala, betiko doinu tradizionalak abanguardiarekin uztartzen. Doinu desberdinen uztarketa hau baloratu du bereziki epaimaiak. Azpimarra egin duera berean, artistak lortu duen kalitatezko proposamen musikal, baina baita estetikoa ere. Honegatik guztiagatik saritu nahi du epaimaiak, Sara Zozaia eta bere lana. Kaixo, arratsaldeon. Begira pentsatzen ari nintzela, bale, argazkia bain, baina ez. Beti onaio eta zuzenean juten naiz, ez. Eskertu nahi nun sari hau gehien bat euskal musika normalean definitzen delako estilo bat bezala, eta uste dut sari honek uzten duela oso argi Euskal Herrian egiten den musika estilo bat izatetik oso urrun dagoela, eta oso esparru ezberdinetan sortzen dela. Ilusio berezia egiten den nire ibilbidea hasi nuelako akordeoiarekin, eta urte asko pasa nituen kontserbatorian sartuta. Hori eta gero beste bideo oso ezberdin bat hartu nuen, eta oraingo musikak ez daka zerikusirik, baina ilusio handia gendit ikustera urrengo musikaria, ezin dut esan agian. Baina, nire mundu horrekin oso lotuta dagoela, eta iruditzen zaidala musika bulegoak egiten duen oso garrantzitsua uztartzea mundu guzti hauek, ez? Askotan bakoitza bere aldera begira gelditzen garela, eta uste dut oso beharrezkoa dela musikari eta musika estilo osoak uztartzea. Así que mila esker.
Eskerrik asko, Sara, eta zorionak zure musikagatik. Esaten zuen gainera, Sarak, ez? Euskal Herriak dituen musikariak anitzak dira, eta, bueno, denontzat ere, harrotasun eta ohore bat da gu guztiontzat horren beste musikari on eta desberdinak izatea gure artean, gure lurralde honetan. Gaur musikasarien bidez, errekonozimendua jasotzen ari diren artistak horren erakusle dira. Nazioarteko zirkuituetan izena egitea ere lortu dute gainera. Izen handiko beste musikari batzuen ondoan izatea lortu dute. Hurrengo saria irabazi duen musikaria Gaztea Izaki bere bide emankorra egiten ari da. Mundu osoko oholtzetan izan da. Musikari izatea goi mailako musika irakasle lanarekin uztartzen duen bitartean gainera. Sari hau aitortzeko epaimahaiak musikaren kalitatea eta interpretazio zaindu eta zehatza nabarmendu ditu, baita konposizioen ausardia ere. Horregatik, hurrengo musika saria, Ander Telleriarentzat da bere Oroz lanagatik. Bueno, muchas gracias por los aplausos y gracias también a Música Bulegoa, porque la verdad que es una maravilla en estos tiempos que corren, en los que nos cancelan conciertos, de los que nos salen y tienes conciertos y no sabes si al final se va a poder hacer. De repente cuando te llega la noticia de que te han dado un premio o simplemente de que se están organizando, que eso es lo más importante, y de que hay gente que sigue luchando y apostando fuerte por la música, pues es una maravilla. Yo creo que para estar muy agradecidos de ser músicos y en una gala como esta, además, estaba pensando ahora, escuchando pues, a la anterior, que ha sido impresionante, increíble, sin palabras, me ha dejado, joder, qué bonita es la música, qué suerte tenemos de dedicarnos a algo tan bello, que transmite tanto, y por lo que yo creo que todos los que estamos aquí daríamos nuestra vida, que es lo más importante, ¿no? Y estar hoy reunidos, músicos de aquí, de Euskal Herria, que nos apoyan, en cierto modo también, pues el Gobierno vasco, el Instituto Etxepare y otras asociaciones, es una pasada y es para estar agradecidos y de verdad enhorabuena a todos los que estáis aquí, a los que lo habéis organizado, a los que no están aquí, a los que han participado, y viva la música y gora Euskal Herria.
Eskerrik asko, Ander Telleriari, bere Folia y Canarios de Gaspar Sanz lana guri hemen gaur zuzenean eskaintzeagatik. Plazer bat. Gaurkoan ikusten ari garenez, Euskal Herriko Musika Bulegoaren sari hauek gure musikaren eta gure eszenaren eskaintza anitza goraipatu dute. Eta hori bilatzen dute sariek jakina. Anitza estilo eta nortasunean baita genero jakin batean duten garrantziagatik ere. Bluesean, adibidez. Saria jasoko duen hurrengo taldea laukote bada, 3 gizonezko eta emakumezko bat. Zeinaren emakumearen ahots liluragarria nabarmendu nahi izan duen epaimaiak sari hau baloratzerakoan. Azpimarra eginez gainera taldearen exekuzio instrumentalean. Hurrengo saria da Noah and the Hell Drinkers taldearentzat euren azken lanagatik, Craft Blues. Arratsaldeon, eskerrik asko, guretzat izugarrezko ohorea da sari hau jasotzea. Belakoko lagunek esan duten bezala, 2020 urte latza izan da musikaren sektorearentzat, beraz, eskerrik asko horrelako ekitaldiak antolatzeagatik, mila esker. Eta aprobetxatuko dut gure lehenengo saria delako, eskerrak emateko gure soinu teknikariari, eskerrik asko Unai, eta eskerrik asko Lady Red eta Gema, hasieratik gure alboan egoteagatik. Mila esker benetan. Maskara jarriko diot sariari haizu.
Aupa Hell Drinkers. Dantzatzeko prest! You ain't got to worry, mama, 'cause I've got this blue for you. Hey, mama, there's a crime I must confess. Hey, mama, this is my pathway to success. I think honky tonks and dimes to build my bills in time. You ain't got to worry, mama, I made it with the blues for you. I will never make it, now look at us, I deserve your respect. Now listen to the she-wolf howling the blues. Hey mama, inspiration came to me. Hey mama, now I know where I wanna be. Right here, so to save and for a lucky strike. But you ain't got to worry, mama, 'cause I've got this blues for you. But you ain't got to freak out, mama, 'cause I've got this blues. But you ain't got to worry, mama, no, 'cause I've got this blues. But you ain't got to worry, mama, no, 'cause I've got the blues. No and the Hell Drinkers eta Worried Mamas Blues izan da, eskerrik asko azindarra, oso kezkatuta ez ditugu ikusi eurak, Posten gara, zorionak. Aurrera egingo dugu, beste musikasari bat banatzeko irrikan gaudelako. Horrengo sariari buruz, zer esan, betikoa, izan zena, izan dadila, berriztu, gaurkotu, norberak sortutako unibertso berri batean kokatu arte. Hori da beraien azken proiektuarekin hurrengo sarituek egin dutena. Musika eta dantza tradizionala batuz, ikuskizuna eraiki, bi instrumentu nagusitik sortu zau guztia, txistua eta pianoa. Juan Ignacio Iztuetak jasotako 19. mendeko erritmo eta melodietatik abiatuta egin duten sorkuntza lan dibertigarri eta landuagatik merezi dute saria epaimaiaren arabera. Baita lortu duten disiplina arteko lan originalagatik ere. Oholtza gainera dakarren berritasunagatik jasoko du saria, Arineketan taldeak izen bereko zuzenekoagatik.
Arratsaldeon, gozagarria izaten ari da benetan, gala hau. Batez batipat alako estilo ezberdinen nasketa eta uztarketa hain modu naturalean, ez da, instituzio batek batua, uste pozgarria dela denentzako. Eskerrak eman noski, musika bulegoa, epaimaiari, sari honengatik. Gaur formatu txikian gatoz, baina harineketan berez familia handiago bada, helarazi nahiko genieke gaur sari hau normalean, oholtzan gurekin izaten direnei, Ainara Ortega, Xabier Severio, Agate Amilibia, eta nola ez, Ahatik dantza konpainiako lagunei. Eskerrak eman bereziki baita ezinbesteko bide lagun ditugun teknikari, laguntzailei, Leire, Jon, Inigo. Esan duen bezala, gu piano eta txistu proiektu xume batekin hasi ginen, eta pixkat, bide honetan proiektu hau ahazten eta garatzen lagundu diguten lagun guzti ere, esker berezi bat, benetan ederra izan da, guzti hauekin ibilbide hau partekatzea. Eta eskerrekin batera, guk ere aldarrikapen txiki bat egingo dugu. Konturatu gara gaurko sarituen artean, gazte asko zaudetela, eta azken aldi honetan behar bada gazte hitzak hartu dualako konotazio negatibo bat ere batzuetan. Eta gure ustez, gaztetasuna azken batean indarra, dizdira, energia berri bat, ezta? Denean, uste dugu gaztetasuna bultzatu eta babestu beharra dela. Eta badira, 100 urte, Michel Labéguerri, jaio zela, eta hark ederki abestu zuen bezala, gu gera Euskadiko gazte diberria, beraz zorionak denei, eta mila esker.
Zederra eskerrik asko harineketan Usturre Latinarin eskaini digute pieza zoragarria benetan ere. Zorionak, talde. Gatozen orain, aipatu da, Etxepare Euskal Institutuak gaurkoan ere daukan bere aletxoa, ez da gutxiagorako. Beraien saria da orain banatuko duguna, beraiek erabakitakoa. Hurrengo musika sariarekin nazioarteko bidea da eskertu eta azpimarra egin nahi dena. Gure kulturaren ezagutzari egindako ekarpena aintzat hartzen duen saria da hurrengo musika saria. Etxepare Institutuaren epaimaiak bereziki baloratu du euskal musika, kultura eta nortasuna munduan zabaltzeko talde irabazleak egin duen lana. Frantzia, Portugal, Cabo Verde edo Turkian kontzertuak eskainiz adibidez. Eta azken urteetako ibilbideak folk musikaren eremuan erreferente bilakatu dituelako, Etxepare Euskal Institutua musika saria, Korrontzi taldearentzat da. Bueno, eguerdion, arratzalde baina, kaixo guztioi, eta lehenik eta behin esan, eskerrik asko. Bai musika bulegoari, hau guztia posible egitearren eta sari hau ematearren, eta noski Etxepareri. Ze azkenean, Etxepare izan da gure azken urteetako bide laguna, eta bereiek gabe ezingo genuen hemen egon eta ezingo genituen hainbat eta hainbat kontzertu mundu mailan eskaini. 17 urte igaro dira, hasi ginenetik ona. Erdibromatan hasi ginen, ensaiatzen eta nolabait pieza batzuk musikatu eta tartekatzeko asmoz. Hasiera batean gogoratzen naiz, nahiko gogorrak izan ziren hasieraiek eta Euskal Herrian inork ez zuela egiten apostua guri diskoak kaleratu talako kontuengatik eta joan ginen Madrilera eta Madrileko diskoetxe bat Nubenegra izenekoa kaleratu zigun diskoa eta handik aurrera hasi izan eta beitu, igual hori guretzako ere onura izan zen, orain luzera begira, ze horrek ekarri zigun kanpora begira egotea, kanpoko jaialdietan jotzea, eta zorionez azken urteotan ere Euskal Herrian maitatua sentitzen gara. Beraz, eskerrik asko esandakoa, eta goraipatu nahi ditut eta berei eskerrak eman, taldekide diren Alberto Rodríguez, Ander Hurtado Saratxo, Kike Mora, Cesar Ibarretxe, eta nola ez, hasiera batean ere taldekide izan dituen, Mikel Romero, Ander García, Iker López de Bergara, beraientzat ere bada sari hau, eskerrik asko denoi eta nahi dezuen arte.
Korrontzi eta Mezobarri pieza izan da. Zorionak, talde, jarraitu ezazuela munduan gure kulturaren berri ematen, eskerrik asko. Gustora ari gara, gustora zer esanik ez dago, zuzeneko musika beti plazera handia delako eta gaur honren lekuko zuzenak izaten ari gara, zuek ere bai, etxetik jarraitzen ari zaretenok, baldin bazarete disfrutatzen gure beste, gu pozik. Baina pozago egongo gara, sari guztiak banatzen ditugunean, bi sari gelditzen baldin bazaizkigu banatzeko. Eta sari banaketa honetan, gaurko gala honen azken txampan sartuta, musika bulegoaren sari berezia ezagutzeko ordua iritsi da, eta norrobeto sari horren berri emateko Euskal Herriko Musika Bulegoko presidentea baino. Aitor Bengoetxea, nahi duzunean. Ni esker Amaia, nik sekula ez dute zer prestatutak hartzen, beraz, zortiko txikian arituko naiz. Ez dakit, pixkat azkar pasa zaitegia zen horrelako jaialdi txiki hau edo, eta posteko da horren besteko aniztasunarekin disfrutatzen, bai dantzarekin, musikarekin, eta batik bat teknikarik eta guztia nola prestatu duten, eta ni harritzen nolako ongi etorri egin diguzuen musika bulegoari, eta hori hasieratik da eskertzea nahiko nuke. Ez dakit, nik uste bakoitzak ere izan duela bere aldarrikapen ukitu bat, eta gaur hori nik uste asko somatu dela, inoiz baino gehiago, eta nire eta nik uste musika bulegoarenak egiten ditugula hitz horiek, guztiak, eta gehiago, ez? Badela musika eta kulturaren langileen duintasun hori, lanean aritzeko, bestetik badela gazteen behar hori, baliabideak eskaintzeko, aukerak eskaintzeko, eta badela ere musikaren beharra, musikaren ederra, musikak nola josten duen gure eguneroko bizitza, ez? Eta noski kulturak ere. Beraz, nik uste, lehen esan diren aldarrikapen guzti horiek geure eginik, labur batean itxi nahiko nuke idea honekin, ez? Noski, balioan jarri behar dira, hemen ere aipatu diren, eta balio kate guztiaren parte diren denak, teknikariak hasi, noski managerrak, aretoak, booking agentziak, komunikazioan dabiltzanak, musikariak noski, konposatzaileak, ez dakit, familia handi bat bezala gara, eta nik ere somatu dut gaur, egoera honek eman gaituela pixkat ingurura begiratzera nortzu garen, non gauden, zein den gure familia edo gure kolektiba edo gure batera edo nortasun hori eraikitzen duen inguru hori, ez? Eta zema dugun elkarren beharra. Beraz, lehendik esan den moduan, nik uste albora begira eta denak elkartu behar bat badagoela. Elkartu behar bat indarra egiteko, aipatu den bezala, teknikarekin duten bezala musikariek, eta badagoela zer lortua, ez? Eta, musika bulegotik, nik uste, hitz horiek bildu eta gure aldetik bintzate alden alegin guztia egingo dugula hori lortzeko. Ez dira garai errazak, baina badirudi, eguzki printzaren bat sartu dela gaur areto honetan,
eta horri heldu nahiko nioke. Eskertu nahiko nituzke bestetik hemendik hasita Tabel Aretoko lantaldeari noski, espero dezagun gaurtik aurrera edo egun gutxi barroia da martxan ikustea espazio hau ere, beharra badago eta, bestetik erakundeak, Eusko Jaurlaritza, Etxepare Institutua noski, eta honekin lotuko dute azken saria emateko, azkena ez, azken bigarrena, justu musika bulegoako zuzendaritzak hartzen duen erabaki bat, ez da erraza izaten, baina nori eman saria eta beste erakunde bati ez. Iparraldean, azken urte luzeetan, kulturarengatik egin duen lan guztiagatik, eta egin duen esfortzu guztiagatik ere, noski beti ere hegoalde iparralde lotura hori ere aldelarik lortuaz eta beti ere proposamenak jasotzeko eskuzabal. Beraz, musika bulegoko zuzendaritzaren saria, eke kultur erakundarentzat. Txalo amezaz. Saria jasotzera datoz, Pantxoa Etxegoien eta Joane Etxebest. Zorionak Euskal Kultur Erakundeari. Arratsalde on deneri, lehenik nahi nukeran pozik nagoela hemen, berriz musika eta dantza zuzenean entzutea eta ikustea. Bada berreun egun kasik iparraldean antzoki guziak itxiak direla, eta justuki egun berriz irekitzeko baimena ukan dute. Beraz, gaualdi hori, egan dezake berpiste horren simboloa izanen dela, espero dut. Hala, musika bulegoari eskerrak, Aitor, mire esker. Sare hori, nahi nuke hitza utziko dut Pantxoa Etxegoeni, zen eta beraz zuzendari izan da eke Euskal Kultur Erakundearena, azken 24 urte horietan, eta azkenean ongorezko sare hori berak du merezimendu guzia. Mil esker Joane eta mil esker handi bat musika bulegoari, eta nik nahi dutana egan, nahi zaituztet lehenik goretsi, musikariak, kantariak, holako egoera ikusita, uste dut egun egoki hautatu duzuen maiatzaren 19, zen agian askatasun pixka gehiago ukanen dugu iparraldean eta gauzak egiten ahalko dira kultura mailan ere, eta zinez goresbenak zeren egun egiazki plaza egiten du ikustia zuzenean musikariak, kantariak, kalitatezko kantariak eta musikariak eta musika anitza emaiten, eskolegiko musika anitza, eta zinez bihotzez mil esker zueri, sariduneri eta beste musikari eta kantari guzieri. Beraz, nik nire aldetik doidoia egan Euskal Kultur Erakundeak azkenian zubilan bat entxeatzen dela egitea, zubilan horren egiteko partaidetzak behar dira, eta entxeatzen gira preseski iparaldearen eta hegoaldearen artean, eta ere eskualegiko musika, eskualegiko musikariak, eskualegitik kanpo ere joan diten. Odan, bi eredutiki emanen ditut, memento hontan berean getxon badugu ziklo bat iparra galdu gabe, eta hor, Andres Itxasi hango musika eskola batean, iparaldeko melodia batzuren lantzen ari dira hango musika eskolako erakasle batzu. Eta gero, ondotik Baionako hiriarekin ere, baditugu partaidetzak eta udan adibidez, etorriko da Aroz kuartetunat, gero preseski Etxepare Institutuarekin badugu programa bat ere, akitania.eus izenekoa, eta hor, Jose de Palmer aretoa handi batean, bordere ondoan, hor ere, saiatzen gira iparaldeko eta hegoaldeko musikariak eramaitea. Beraz, holako eredu batzu baditut, eta nahi dut ere azken hitz bat egan, eskertu Atabal hemengo aretoa, partaidetzak baditugu, zeren dudarik gabe ez gintezke ezer beste partaiderik gabe. Eta egun joan atzo baino gehiago oraino partaidetzak behar ditugu elgarrekin, elkar lan bat behar dugu eraman elgarrekin. Eta beraz, hortarako nahi dut eskertu hemen Atabal lan zoragarria egiten duena munduko musika, baina eskualegiko musikak ere ezagutarazteko, musika lantzeko, eta berezeki François Maton eta bere ekipa guzia nahi ditut eskertu, eta beraz mil esker
handi bat sari hau, emaitean sari hau, zuena da eta denena da. Mil esker. Eskerrik asko zuei egiten duzuen lanagatik, Euskal Kultur Erakundeak egiten duen lanagatik. Esaten zuen Pantxoak berak ezta, gaurko ekitaldi hau ze berezia den, egun berezian egiten ari garelako. Eta hasi dugu guk ere ekitaldia, arrazonamendu hori emanez, ospakizun eguna dugulako gaurkoa, sariak egia da beti direla, pozteko moduko arrazoia, baina bereziki gaurkoa pozgarria da, aro berri baten hasiera ere badelako, edo hori nahiko genuke izatea. Kultura berriz, plazan, jendaurrean, zuzeneko musikarekin, berriro ere gozatzeko datorkigun aro berri honek iraun dezala nahiko genuke guztiok ere. Azken sariarekin goaz, azken saria jasoko duen artista ordea, berak ez du inoiz astuko pandemia betean, berak ez da zuek inork ere ez da, pandemia betean eskainitako kontzertuak. Artista honek tartean konfinatuta zeuden 30 hiri baino gehiagotan eskaini ditu azken urtean kontzertuak. Euskal musikaren erreferente bihurtu delako. Eta euskara, gure mugetatik kanpo, jendearen belarrietara eraman duelako, gizartearekin era oso natural eta gertukoan konektatuz. Epaimai hau, sari hau, eskaini nahi dio, Izarori, Limones en invierno diskoagatik, jasotzen duen bigarren musikasaria da gainera. Zorionak, Izaro. Bueno, eskerrik asko. Pixkat urduri azkena geratu garelako, garazi ez naula eta biok. Mila esker musika bulegoa, sari honengatik, beti dalako polita norbere lan bati kanpotik ere ikustea, berezitasunak eta ikustea gauza politak. Eta gaur azpimarratu nahi neban ni hemen nahuela, eta gu hemen gaudela eta eskerrak hemen gauden, eta eskerrak nire hemen nauen. Aukerak dekogu zelako, eta nik ez ditut nire aukerak astu nahi, eta nire privilegioak ez da, uste garrantzitsua dela egunero gogoratzea. Ni bezalako musikari pila bat egongo dalako sekula ez dana artista izatera helduko, patera baten, basamortu baten edo gerra baten hilko dalako. Eta musikari guzti horiei, artista guzti horiei, gerrari ez. Amets goxoak izan aldala nerekin, aldala Parisen, soinek ordin batekin, zuk hitz egin bizitzaz, zure aztani ordu joan dira, zure eskuei begira. Dantzan, dantzan, muxuen ondartzan Notre Dameko plazan. Dantzan, dantzan, harimen balantzan Notre Dameko plazan. Hartu zaitut besotik, oso gertu nigandik, elkarrera mateko, ibai aldamenetik, akaso ez dizut esan, maite dudala bizitza, zu
zaituen dantzan, dantzan Notre Dameko plazan Dantzan, dantzan, dantzan Dantzan, muxuen ondatzen Notre Dameko plazan Dantzan, harimen balantzan Notre Dameko plazan Galdetu esan ez geratu zalantzan zenbat maite zaituen dantzan, dantzan zena zenta xena Eskerrik asko. Eskerrik asko zueri, Izaro eta Garazita zorionak, Paris bezalako kantu honengatik musikak bidaiatzeko ere balio izan digulako beti, baina bereziki urte honetan. Ezin modu simbolikoagoan ospatu ditugu aurtengo musika sariak. Atabal, areto honetan, iparraldean, urte luze batez, kultura ezin kaleratu izan den Euskal Herriko inguru honetan. Izan dadila datorkigunaren seinale bat, izan dadila amets gaiztotik esnatu eta etorriko diren garai hobeagoen lehena. Hala espero dugu, behonde izuela. Eskerrik asko gaur guztioi, hemen gaur gurekin batzeagatik, Eusko Jaurlaritzako Hizkuntza, Politika eta Kultura Sailari, Etxepare Institutuari eta nola ez, Atabal, areto honi. Zuei ere bai, etxetik, YouTubetik, ekitaldia jarraitzen duzuenei ere, mila esker, nola ez zuen babesagatik. Datorren urtera begira jarreko garaia. Ilusio handia egin digulako gure agendetan, betetzen joatea eta 2022ko maiatzak 18 borobiltzea. Datorren urtean, beken banatuko dira Euskal Herriko Musika Bulegoaren musika sari hauek. Bitartean Euskal Herriko Musika Bulegoaren izenean eta baita Euskal Herriko gizartearen izenean, zuek barik gu ere ezin garelako bizi, eskerrik asko artista, sortzaile guztiei. Gora kultura, gora musika! Bukatuta emango dugu gaurko ekitaldia, eskerrik asko beste behin, etorri zareten guztioi, artista denoi eta hemen batu garen lagun guztioi, joan aurretik jakina argazki bat aterako dugu, taldeko argazkitxo bat, beraz, ez dakiz ze ordenetan, baina hemen lankidek lagunduko dizuete, oholtzara igo eta denok sarituen argazki bat aterako dugu. Mila esker etortzeagatik. Datorren urtera arte.